Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur gurekin Intiako Noelia Telletxea izango dugu. Bestalde, Komisiones Obrerako kidea den Joseba Ezeolazarekin ere hitz egingo dugu. Eta bukatzeko, Erremonte Fundazioko Jose Antonio Jaregirekin ere izanen gara. Orain, besterik gabe has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko egunkarietako azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra, gobernuak, sindikatuek eta patronalak ERTEak irailaren 30 arte luzatzea hitzartu dutela da. Argazkiaren bidez aldiz, bidegorri batek Sarasate pasealekua eta Donibane armadaren etorbidetik lotuko dituela jakinarazten du. Horretaz gain, Siemens Gamesako doikuntzek Agoitzko lantegiari eragingo diotela nabarmentzen du. Eta saltoki txikirik gabeko merkealdien hasiera ere aipatzen du. Baita, saltoki txikiak uztailaren batean hasiko direla beherapenekin. Bestalde, Nafarroan, atzerrira bidaiatzeko txertoak 75% murriztu direla azpimarratzen du, eta Peio Monteano historialariari egindako elkarrizketa ere iragartzen du Notiziasek gaurko azalean. Bukatzeko, kiroletan, Latok Osasunako aldageletatik jasotako babesagatik eskerrak eman dituela jasotzen du. Diario de Navarra ikusiko dugu orain. Titularrak, ERTE eta autonomoentzako laguntzak irailaren 30 arte luzatzen direla jakinarazten du. Argazkian, Zunbillako koronavirus bilaketa ageri da. Horretaz gain, NUPEK eta Nafarroako Unibertsitateak datorren ikasturterako 7.600 eskaera jaso dituztela nabarmentzen du. Baita astelehenean, Sarasate eta Donibane arteko bidegorriko lanak hasiko direla ere. Bestalde, kiroletan, Watfordek Estupiñan berreskuratuko duela azpimarratzen du egunkari honek. Eta bukatzeko, Nafarroa suspertu planak PSN-ren eta Geroa Baien laguntza baino ez duela jaso, eta gainerakoak abstenitu egin direla jakinarazten du. Gara egunkarira pasako gara. Albiste nagusia, kanpaina ezoikoa hasi dela da, krisitik ateratzeko erronka jokoan izan da. Horretaz gain, etxerateko zenbait kideri egindako elkarrizketa ere iragartzen du azalak. Bestalde, munduko osasun erakundeak Europak egunero 700 hildako izaten jarraitzen duela azpimarratu duela jasotzen du garak. Gainera, nazioarteko diru funtsak merkatuen eta ekonomiaren arteko deskonexio berriak dakartzan arriskuen berri eman duela ere aipatzen du. Bukatzeko, Eresbilen, Leinenak bagesen lekua hartuko duela jakinarazten du. Berriarekin jarraituko dugu. Titularrak dioenez, Madrilek irailera arte utziko die lan erregulazio bereziei eta autonomoen laguntzei. Argazkian, ezoiko kanpaina bat iragartzen du. Horretaz gain, Nafarroako parlamentuak berreraikuntzarako proposamenak alde txikiz onartu dituela jakinarazten du azalak. Baita Osakidetzaren proben emaitzak Madrilek eginiko test serologikoenekin bat etorri direla ere. Bestalde, elikagai bankuetan izurriarekin eskaera hasi dela azpimarratzen du, eta ikasturte hasiera ez ezagun batetaz ere mintzatzen da. Gainera, Espainiako gobernuak Eusko Jaurlaritzari beste 3 eskumen eman dizkiola jasotzen du berriak azalean. Eta bukatzeko, COVID-19aren arrastoa ur zikinetan aurki daitekeela aipatzen du. Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia Nafarroako auzitegiak 2016ko Sanferminetako bortxaketa grabatzeagatik 2 akusaturi 3 urteko kartzela zigorra berretsi diela da. Horretaz gain, ELAk Nafarroa suspertu planaren irizpenak errenta altuentzako eta enpresentzako pribilegioak mantentzen dituela kritikatu duela jasotzen du komunikabide honek. Eta bukatzeko, Euskal Herriko nekazarien elkarteak Nafarroako gobernuari abeltzaintzako ustiategien tamaina mugatzen duen dekretua defendatzeko eskatu diola ere nabarmentzen du. Udalerrietako albisteak ikusiko ditugu orain. Zizurren, irailaren 10-tik 14 ospatzekoak ziren festak bertan behera geratu direla jakinarazi dute udaletik. Atarrabian, bestalde, aurtengo udan, hiri udalekuak euskaraz eta gazteleraz eginen dira, 3 eta 12 urte bitarteko haurrentzat. Eskaerak uztailaren 1 arte egin daitezke 012 telefonoan.
Astelehenetik ostiralera izanen dira, 9:00 ordu 2 arte, eta eskaerak 15 eginen dira. Gainera, Gazte Bizi Plus Uda ere antolatu da, eta izen emateak uztailaren 3 arte daude zabalik, baita ere 012 deituz. 2003, 4, 5 eta 6 urteetan jaiotakoentzat izanen dira jarduerak asteazkenetan, 11:00 ordu 1. Programa abuztuan zehar burutuko da, eta erroldatuentzat 30 euroko prezioa izanen du eta 60koa besteentzat. Horretaz gain, La Ortiga hiriko arte jaialdia ospatuko da gaur eta asteburuan zehar, Atarrabiako gaztegunean. Grafiti erakustaldiak, grafiti azoka txikia, Jano Llueve fanzinearen aurkezpena, musika eta giro ona izanen dira bertan. Bestalde, abuzturako uda kulturala ere antolatu dute Atarrabian, ikuskizunekin, zinema emanaldiekin eta kontzertuekin. Gai aldatuz, Kirol eskoletako kamisetaren logotipoa hautatzeko lehiaketa abiatu da, 18 eta 30 urte bitarteko gazteentzat. Lehiaketaren helburua Atarrabiako udal kirol eskoletako elastikoen logotipo irudia izanen den logotipoa diseinatzea da. Lehiaketaren xedea logotipo irudia diseinatzera mugatzen da, eta ez da inola ere haren garapenari buruzkoa. Parte hartu ahal izateko, Atarrabian, Ezkabarteko haranean edo Anueko haranean erroldatuta egon behar da, eta norbanakoak edo taldeak izan daitezke. Emaitzak udalean aurkeztu beharko dira, eta informazio eta oinarriak udalaren webgunean kontsulta daitezke. Irabazleek gainera herriko komertzioan kontsumitzeko 250 euroko bonoa eskuratuko dute. Atarrabiarekin bukatzeko, artea eta ingurumena uztartzen dituen poema erakusketa egonen da ikusgai urriaren 4 arte. Mikel Belaskoainen poema erakusketa sorkuntza garaikideko proiektu bat da. Pintura, poesia, ingeniaritza, musika, eskultura eta hiri paisaia barne hartzen dituena. 5 lanek osatzen dute, hirietako parkeetan erakusteko pentsatuta. Horretarako, bastidore fotovoltaiko bat garatu da. 5 piezak kolorez eta poesiaz beteta daude, eta bakoitzak muturrera eramandako emozio bat irudikatzen du. Katarsia, zirrara, nahasmendua, desioa, irrika eta ezerez loreak izan ezik, gaur egungo mundu baten adierazpen gisa aurkezten dira. Artistaren ustez, gaur egun prozesu katartiko eta zalantzagarri batean aurkitzen dena. Obrak poema bisual gisa ulertzen dira, eta inguruneko naturarekin, paisaiarekin eta arkitekturarekin integratzen dira. Eguzki plaka bat erabiltzeak gauez argiztatzea eta ikuslea hurbiltzen denean bakarrik entzuten den musika eranstea eragiten du. Erakusketa 6 hilabetez egonda ikusgai Iruñeko Ziudadelako lorategietan, eta desmuntatu ondoren Atarrabiako Ribet Parkean jarri dute. Azkenik, udaletik jakinarazi dutenez, datorren asteazkenean uztailaren 1ean, kale nagusiak ordutegi berria izango du zamalanak egiteko. Beraz, astelehenetik larunbatera 5:00 11:30 ordutegia izanen du. Iruñara pasako gara orain. Ziudadelako labeak 8 metroko diametroko egurrezko mahai baten parte bat hartuko du, mahaia 2020 mugaz gaindiko proiektu artistikoa osatzen duena. Iruñeak, Bilbok eta Baionak bat egin dute topaketaren sinbolo den proiektu honetan. Zeinak errealitatea areagotua erabiltzen baitu nola sortu zen partekatzeko. 8 metroko diametroko mahai handi bat topaketaren eta kolektiboa denaren sinbolo gisa, hori da mahaia 2020 proiektuaren abiapuntua. Mugaz gaindiko proiektu artistiko bat dugu hau, ostegunetik aurrera eta abuztuaren 30 bitarte ikusten ahalko dena Ziudadelako labean. Proiektuak mahaiaren parte fisiko bat eta errealitate areagotuko mugikorrerako aplikazio bat konbinatzen ditu. Bigarren hori, mahaian berean dauden eta proiektuaren garapena kontatzen duten irudiekin erabil daiteke. Gainera, horretaz gain, Armada eta Baiona etorbideek 2 noranzko bidegorria izanen dute Sarasate pasealekuaren eta Europako plazaren arteko ekialde mendebalde bizikleta ardatza osatzeko. Datorren astean lanak hasiko dira ia 2 kilometroko tarte horretan eta udan zehar eginen dira. Eskuhartze taktikoak
izanen dira, zirkulazioari ia apenas eraginen diotenak, eta kostu baxukoak. Pintura, kautxuzko bereizgailu eta 2 koloretako oztopo zutoinen bidez eginen dira, tartearen arriskuaren arabera. Lanak tartez tarte eginen dira, behar diren materialak jaso ahala. Joan gaitezen orain asteburuko eguraldiaren iragarpenarekin. Gaur, ezegonkortasuna izango dugu oraindik. Ekaitzak ez dira atzo bezain orokorrak izango, baina arratsaldean zaparrada trumoitsu batzuk botako ditu batez ere hegoaldean eta ekialdean. Zeruan hodei dezente izango dira, batez ere iparraldean. Hegoaldean ostarte zabalak izango dira, eta arratsaldean hodeiak ugarituko dira. Ipar-haize ahula ibiliko da eta temperatura maximoak jaitsi egingo dira. Bihar, larunbatean, hodeiak eta ostarteak izango ditugu. Oso ahulduta iritsiko den fronte batek eragingo digu eta Kantauri isurialdera hodeiak ekarriko ditu, batez ere barnealdeko mendi inguruetara. Dena den, ostarteak ere zabalduko dira tarteka eta temperatura apur bat igoko da, batez ere ipar partean. Bukatzeko, igandean antzera jarraituko dugu, baina iparraldean litekeena da hodei gehiago agertzea. Hegoaldean berriz giro argiagoa espero dugu. Ez da baztertzen hodei gehien pilatzen den tokietan zirimiria egin dezakenik. Temperaturan ez da aldaketa handirik espero, eta haizea ipar ekialdetik finkatuko da arratsaldean. Ikus ditzagun gaurko eguneko efemerideak. 1908ko ekainaren 26ean, Salvador Allende Txileko presidente izango zena jaio zen. Gainera, gaurko egunez ere, baina 1963an, John F. Kennedyk, Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak, oso famatua den Ich bin ein Berliner diskurtsoa eman zuen. Horretaz gain, gaurko egunez 1975ean, Jose Maria Escrivá de Balaguer Opus Deiren sortzailea hil zen. Eta 2 urte beranduago, 1977ko ekainaren 26ean, Elvis Presleyren azken kontzertua izan zen. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, egunon Noelia, zer moduz? Kaixo, oso ongi, zer moduz zuek. Ongi baita ere, zuk Intian egiten duzu lan, ez? Eta oraintxe proiektu piloto bat abiatu duzuen Nafarroan, oliboetako euliak kontrolatzeko, ez? Eta Bai. Zer dira oliboetako euli hauek? Bai, euli hauek oso txikiak dira, baina olibondoetan ematen den izurriterik importantena da. Normalean, izen zientifikoa baktrocera horrela da, eta negua lurrean pasatzen du, baina orain udalera ekaina olibondoetan ikusten dugu, eta gure zonaldean iraila eta urrian egiten ditu kalterik handienak. Eta ze kalte egiten ditu edo nola egiten ditu kalte hauek? Bai, euliak arrautzak jartzen ditu olibetan. Orduan, barruan larbak hazten dira eta galeria luzeak egiten dituzte. Horren ondorioz, bi kalte mota daude. Alde batetik, frituak pisua galtzen du eta fritu asko lurrera erortzen dira. Eta gero beste alde batetik, galeria horietan onddoak eta bakteriak hazten dira eta olioaren kalitatea eta azidotasuna aldatzen dute. Beraz, ondorio ekonomiko importanteak ditu.
Eta zenbaterainokoa da kalte hauen eragina? Jakingo zenuke ezakit zifretan edo nolabait azaltzen? Ez dakit esaten, baina batzuetan igual produkzioaren 40%, ere, 40%, bai, horrelako kalteak, bai. Asko dagoenean, adibidez 2018an kalte handiak egon ziren eta bai, horrelako gauza bat izan zen. Bai. Eta euli hauek eta kalte hauek beti egon izan dira, ala orain ezakit azken urteetako kontua izan da? Bai, ikusten da, orokorrean, gero bai arazo gehiago ditugula izurriteekin, baina bai, kasu honetan azken urteotan gehiago, bai. Gainera, kasu honetan fitosanitario batzuk debekatu dira, ja ezin dira erabili, orduan aukera gutxiago daude, eta gelditzen diren fitosanitarioak espezifikoagoak dira, eta oso ongi kudeatu behar dira eta momentu zehatzetan erabili behar dira eraginkorrak izan daitezen. Orduan, hori izan daiteke arrazoiren bat. Eta zergatik uste duzu azken urteetan gehiago daudela? Hainbat gauza izan daiteke. Ez dakigu gauza bat izan daiteke hori fitosanitarioen asuntua, baina gero klima aldaketa eta azkenean izurriteak oso azkar adaptatzen dira egoera berrietara eta ez dakigu, oso zaila da hori jakitea. Eta moduren batean saiatu zarete orain arte, proba pilotu hau abiatu baino lehenago, izurrite hauek kontrolatzen? Bai, kasu gehienetan fitosanitarioekin egin da, batzuetan teknika alternatiboak ere erabiltzen dira, komplementatzeko, baina orokorrean fitosanitarioekin. Dena den, gero eta ohikoagoa da teknika alternatiboei buruz entzutea, azkenean Europako araudiek fitosanitarioen erabilera murriztea eta teknika alternatiboak lehenestea eskatzen dute. Orduan, hori ikusten da, gero eta teknika alternatibo gehiago daudela eta mundu horretan sartzen ari garela. Eta orain, hori hemen Nafarroan abiatu duzuen proba honek zertan datza? Bai, proiektu hau landa garapenerako programan sartuta dago, Intiak koordinatzen du eta Trujalmendiak Arronizen dagoen Trujal bat parte hartzen du. Orduan, berrikuntza ez da teknika berri bat, baina ez dago oso zabaldua, eta nahi duguna da zabaldu. Erdaraz kaptura masiba deitzen da. Orduan, badia trampa hori batzuk, eta jartzen dira zuhaitzetan zintzilik. Jarri behar trampa asko partzela bakoitzan, horregatik deitzen da masiba. Orduan, trampa bakoitzak badu barnean sustantzia erakargarri solidoa, kasiko kasu honetan, eta eulia egan dagoenean, trampan erortzen da, eta ezin da hortik atera, beraz, bertan hiltzen da. Trampa asko daudenez, eulia asko hiltzen dira, ugalketa prozesua ere mozten, orokorrean populazioa eta arazoak asko murrizten dira. Esaten dut ez dela berria, kaptura masiba erabili izan da. Gauza da, lehen sustantzia erakargarri hori likidoa zen. Orduan, udan berehala evaporatzen zen, eta nekazariek bete behar zituzten trampa guztiak eta trampa asko zirenez lan handia zen, orduan ez zen egiten. Orduan berrikuntza da hori solidoa dela eta behin jarrita azkuntza dela. Orduan hori proiektua 2 urte luzatuko da, eta hurrengo urtean izanen ditugu emaitzak. Eta orain momentuz, martxan daraman denbora motz honetan, nabaritu duzue ondorioren bat edo eraginen bat? Orain oso noiz da, eta egin duguna da lehenbiziko bilerak egin, partzelak aukeratu ditugu eta erabaki dugu non jarri, trampak non jarri, eta joan den astean Bartzelonako enpresa batek jarri zituen trampa guztiak. Bartzelonako enpresa honek sortu zituen trampa berezi hauek eta orduan haiek jarri dituzte guztiak. Orduan kontrolak eta monitorea egiten hasiko gara laizter, eta hurrengo aurten izango ditugu emaitzak, baina teknika hauekin oso goiz da, denbora pixkat bat da, orduan balorazioa hurrengo urtean egin ditugu.
Eta zein zonaldetan jarriko dira tranpa hauek? Barkatu? Bai, Nafarroako zein zonaldetan egingo da proba pilotu hau, edo nola jarriko dira tranpak? Trujalmendia Arnizen dago, eta zonalde horretan Lizarraldean olibondo asko daude. Bueno, saiatu gara, adierazgarri den zonalde bat aukeratzen. Eta, bueno, kasu honetan izan da, hori Lizarraldea, eta partzelak daude 4 herritan, Arnizen, Sesman, Arellanan eta Di Castillo, baina hori esaten dudana, da zonaldea adierazgarri bat, eta asmoa da errepikatzea eta beste zonaldetara zabaltzea. Orduan, helburua da, ez, hemen probatzea eta gero bai zabaltzea. Hala, zein da berez helburua proiektu honena? Helburua, barkatu, ez dut ongi entzuten, helburua. Bai, hori da. Bai, helburua da beste soluzioak bilatzea. Saiatzea, tratamendu gutxiago egin eta beste soluzioak bilatzea. Nekazariekin eginen dugu, haien partzeletan probatuko dugu eta beraiekin ikusiko dugu teknika, tekniko eta ekonomikoki bideragarria den edo ez eta eraginkorra den edo ez, orduan oso interesgarria da, zerkenean nekazarientzat oso zaila da horrelako gauzak probatzea, zalantza asko daude, beldur asko daude eta oso zaila da, orduan horrelako proiektuak daudenean, haiek laguntza izanen dute eta elkarrekin ikusiko dugu eraginkorra den edo ez, emaitzak ikusiko ditugu eta laguntza izanen dute, orduan oso interesgarria da eta aprobetxatu behar dira proiektu hauek. Eta gero hori, zonalde hau eta gero, asmoa duzue beste zonaldetan ere ezartzeko? Hori da, Nafarroako beste zonaldetan ere olibondo asko daude, adibidez Herriberan, eta nire arazo handiak dituzte oliarekin, orduan beraientzat ere oso interesgarria izanen da. Gero ere, Trujalmendiak Nafarroako hainbat lekutan hartzen ditu olibak, ez bakarrik Lizarraldean, orduan ongi ateratzen bada berehala zabalduko da, haiek zabalduko dute. Eta orain hurrengo pausoa zein izango da behin tranpa hauek ezarrita? Bai, orain eginen duguna da aurten probatu, urte honetan, eta esaten dudana, hurrengo urtean ere bai, aurten izango ditugu lehenbiziko emaitzak, baina goiz izanen da. Orduan, hurrengo urtean eginen dugu balorazioa. Eta gero, balorazioa egin eta gero, jardunak beti egiten dugun moduan, jardunaldiak eta biletak eginen ditugu nekazariekin, partaideek haien esperientzia kontatuko dute, eta esango dute zer moduz, eta saiatuko gara zabaltzen. Ez dakit, aipatzeko zerbait faltatu izan zaigun, proiektu honen inguruan, ala guztia esan da gelditu den? Ez, lanean ari garela, eta, ilusio handia daukagula proiektu honetan, oso interesgarria iruditzen zaigulako, eta beharrezkoa ere bai, nekazarientzat, orduan hori kontatuko dizuegu zer moduz. Primeran, orduan, behin emaitzak izan da, jarriko gara berriz kontaktuan, eta kontatuko diguzu nola joan den. Ederki. Mila esker, Noelia. Esker zuei. Hurrengora arte. Zure arte. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Bai, ongi, kaixo egunon. Zuek duela 2 egun kontzentrazio bat egin zenuten, ez? Padre Hemenin, eta zer dela eta egin zenuten kontzentrazio hau? Lehenik eta behin, hausnarketa bat. Koronavirus kontekstu honetan zaintzaren noetere garrantzia azpimarratu egin dugu edo konturatu egin gara zaintza lana
oso garrantzitsua dela gizartearentzako, ez bakarrik zainduentzako, ez bakarrik bere familiarentzako, baizik eta baita ere gizartearentzako, ez? Eta guk uste dugu, Komisio Soberanektik uste dugu, hor lan egiten dutenei, noait ere bere lan baldintzak bermatu egin behar zaizkiela. Kontestu horretan ere, Padre Hermeniren langileak, ia guztiak emakumeak, normala denez, eta ia guztiak ere kontratu prekarioekin, borrokan ari dira lan hitzarmen baten alde. Gogoratu egin behar dugu, orain dela urte bat ari direla lan hitzarmen horren alde negoziaketak egiten, eta zuzendaritzak ez du nolait ere egoera zuzendu nahi. Orduan, urtebete honetan negoziazio horiek ez dute aurrera egin edo zer gertatu da? Ez dute aurrera egin eta momentu batzuetan abustu egin dira gainera. Gauza da, langileak dira nolait ere zaharetxe hori bermatu egiten dutenek, askotan enpresariek edo zuzendaritzan daudenek ez dira konturatzen hau oso garrantzitsua dela. Langileak ongi tratatzea, nolait ere proiektu ekonomikoa eta proiektu enpresariala zuzentzea dela, eta askotan tirabira horiek ez dute nolait ere ongi egiten ez langileei, ez zaharrei, ez bere familiei. Eta nik uste dut zuzendaritzak nolait ere errespetu gehiagorekin jokatu egin behar duela kasu honetan. Eta zeintzuk dira langileek eskatzen dituzten baldintza horiek? Gauza oso normalak, adibidez permisoen kontuak, adibidez ordutegien kontuak, eta baita ere bere soldata nolait ere IPC-arekin berritzea. Horiek dira nolabait ere lan hitzarmen ia guztietan aldarrikatzen diren gauzak. Beraz, ez dugu ulertzen zergatik zuzendaritzak tentsionatzen duela nolait ere negozioak, eta ez dugu ulertzen zergatik egiten duen. Eta zergatik egiten duen hainbeste denboran zehar, epe hain luzearen zehar. Eta langileak nola sentitzen dira edo, ze sentsazio dute? Alde batetik egoera neko kaskarra eta lotza da, baina bestetik langileek batasuna egiten ari dira, amankomunezko lana egiten ari dira, talde lana egiten ari dira, eta sindikatu guztiok ere nolait ere bide beran gaude, eta hori nik uste dut azpimarratzekoa dela, ez askotan gizartean eta beste eremu batzuetan eragit ikusten dugu, sekulako borroka edo tirabirak daudela sindikatuen artean eta jendearen artean, kasu honetan emakume hauek, langile hauek amankomunezko lan itzela egiten ari dira. Eta hori nik uste dut azpimarratzeko zerbait dela. Eta esango zenuke koronavirusaren eta konfinamenduaren egoera honek gehiago batu dituela eta agian indar gehiago eman diela? Bai, eta nik uste dut ere komunikabideek ere berri hau hobeto ikusi zutela, ez bakarrik Salva Telebista, eta beste guztiok, ez? Baina lehen, elkarrizketaren lehenengo minututan esan dudan bezala, ez? Koronavirusek nolait ere gure sensibilitate soziala indartu egin du, konturatu garelako, zaintzen gabe, edo zaintzan lanen gabe, gizarteak ez du aurrera egiten, ez? Eta nik uste dut ere, gauri bermatu egin behar dugula, eta han lan egiten duten guztioi, esan dugun bezala, duintasuna respetatu egin behar diogu, ez? Plan bat ditzen apetik, ez? Orduan, gizartearen kontzientzazioa bai handitu dela, baina zuzendaritzaren aldetik ez duzue mugimendurik somatu? Ez, eta nik inusentea naiz, baina nik pentsatzen nuen eta beste etxegeten nuen gure delegatu batekin, ez? Esaten nien, da koronavirus pasata edo normalizazioa helduz, behar bat zuzendaritzak hausnarketa egin du eta konturatu egin da zer nolako papera jokatzen duzuten, zeren ikaragarria izan delako Padre Hermenin bizi izan diren egoerak eta tensio ikaragarriak, estres laboral ikaragarria pastu egin dute langile hauek, ez? Eta nik pentsatzen duen, behar zuzendaritzak, ez dakit konturatu izan da, edo konturatu egin da,
zuek egindako esfortzuaz, ez? Baina zuzendaritzak gaur egunez ez du berriz ere lan bilerarik konbokatu eta nola ez du ere lan hitzarmena sinatu, ez? Guk esan bezala 3 asteazkenetan zehar elkarretaratzea egingo dugu, 3 asteazkenetan gure aldarriak kaleetara aterako dugu eta orain Saloa telebistatik eskatzen dut baita ere ez bakarrik komunikabideen edo gizarteen sostengua, batez ere familien sostengua hori haientzako langile horientzako emakume horientzako oso garrantzitsua delako. Eta nola eragiten die egoera guztionek hori familiei eta erresidentei? Hombre, normala denez, eragina dauka eguneroko lanean, zure lana, edo zuk ez baldin baduzu ongi kobratzen eta zure lan baldintzak onak ez baldin badira eta borroka eta aldarri bide batetan sartuta baldin bazaude, hori zure buruan eta zure eguneroko lanean eragina dauka eta nola ez, residenteak eta familiarrek hori somatzen dute, ez? Normala denez. Eta ez dira gehiegi inplikatu esan duzunaren arabera? Ez, elkarretaratzeetan ez dira atera, ez dugu ere sostengu prozesu bat ireki, ez? Baina bai, garrantzitsua da langile hauentzako familien sostengua izatea eta beraiek ere nolabait zuzendaritzaren kontrako presioa egin aldute eta gure aldeko presioa egin aldute eta hori zuzendaritzak ere sosan kalkulua egiten du eta baita ere irudi edo imagen publikoaren kalkulua egiten du. Ez horregatik guk esaten dugu familien elkartasuna eta gizarteen elkartasuna oso garrantzitsua dela. Eta aipatu dituzun 3 elkarretaratzea hauen ondoren ez baduzue jasotzen inolako bilerarik edo erantzunik, ze asmo dituzue? Bueno, bi bide egingo ditugu alde batetik presio sindikala mantendu egin behar dugu, lan hitzarmena beharrezkoa da, hori gabe ezin dugu, nolabait ere bake kontestu batera heldu, lan hitzarmenik gabe ezin dugu negoziaketak itxi, eta bestetik Nafarroko parlamentuari eta Nafarroko gobernuari eskatu egin behar diogu bere sostengua eta bere iritzi politikoa ateratzea, konturatu egin behar dugu edo ez dugu ahaztu behar kontzertatuak dauden plaza batzuk existitzen direla eta hori Nafarroko gobernuaren ardura dela eta horregatik departamentu sozialari, politika sozial departamentu sailari eskatu egin behar diogu kotxelariari berak ere gatazka honetan parte hartzea, ez? Nafarroako gizartearen diru publikoa hor ere dagoelako eta guk ere gizarte bezala eta beraiek instituzio publikoak bezala nolabait ere ardura daukate, gure diruarekin ordaintzen diegu Padre Meniren plaza kontzertatu asko. Eta aipatu duzun bezala, gatazka hau duela urte bat baino gehiagotik dator, ez? Eta denbora guzti honetan zergatik ez dakit adibidez aipatu duzu ez, Nafar gobernuak zergatik ez du esku hartu adibidez? Nafarroko parlamentuan egon ginen, hor agerraldia egin zuten sindikatuok eta langileek, baita ere alderdi politiko batzuk galdera parlamentarioak egin dizkiete kontseilariari, eta ez dakit zuzendaritza zergatik ez duen lan hitzarmena sinatu nahi. Nik uste dut kalkulu ekonomikoak ari direlako egiten eta uste dut ere bai negoziak eta estrategia bat dela, ez? Gatazka hori ireki eta nolabait ere modu txarrean lan hitzarmena sinatu, baina beraiek badakite lan hitzarmenik gabe ezin gara edo ezin dira normaltasunera bueltatu, ez? Eta nik uste dut negoziaketa egiteko estrategia batean daudela. Baina guk behitu, esan duen bezala, koronavirusen ostean sekulako estresa jaso ondoren, taktika eta estrategiaren momentua
ez gaude momentu horretan, ez gaude estrategiaren momentuan, lan hitzarmenaren momentuan gaude, ez? Kontutan hartuz, esan duan bezala, sekulako estresarekin lan egin dutelako. Eta birusaren berragertze bat egongo balitz, langileen egoera nolakoa da, ze aipatu duzuna, ez? Estresa gehi gero arazo hau konpontzen ez bada? Okortuko litzateke egoera, ez bakarrik lan hitzarmenarengatik, baizik eta askotan etxe hauetan edo residentzia hauetan prestatuak ez daudelako berriz ere egoera hori aurre egiteko. Gogoratu egin behar dugu, Komisio Sobreaz bezala, askotan eskatu egin diegu, ez padremenik bakarrik, beste residentzia batzuei eskatu egin diegu, nahit ere, osasun laborala bermatzea, eta asko tratatu ditzuten, edo oso gaizki zabaldu ditzuten maskarillak eta eskularruen kontua. Eta ez dakit berriz ere egoera horri aurre egiteko zuzendaritzak nahit ere prest egongo den, ez? Eta, guk eskatuko diogu lan osasuna berriz ere bermatzea, eta hori hobeto bermatzeko lan hitzarmena behar dugu. Horretan lan hitzarmenean ere lan osasunaren aldeko artikuluak daudelako. Eta hori aprobatzen baldin badira, hori sinatzen baldin bada, nahit ere lan osasunaren hildoan egin daiteken lana serioagoa izango litzateke eta indartsuago izango litzateke. Eta ideia bat egiteko, zenbat langile eta zenbat erresidente daude padremenin badakizu, jakingo zenuke? Bai, 140 langile daude, ez da residentzia txikia, eta 180 residente daude, kopuru oso handia, ez? Orduan hitzarmen hau sinatzeak badu premia, ez? Bai, urgentziazkoa da, esan dudan bezala, egoera oso kaskarra da, beraiek egiten duten lana oso garrantzitsua da, eta nik uste dut merezi egin dutela, bere soldata IPC-arekin neurtzea. Hori ez dakit eskatzen dugun gauza normalena da, enpresa guztietan eskatzen da hori, gure soldata IPC-arekin neurtzea eta berritzea, eta batez ere hori ere eskatzen dute. Esan dudan bezala sekulako lana egin dute koronavirus egoera honetan, sekulako lana egiten dute ere egunero, koronavirus izan da edo ez izan da sekulako lana egiten dute, eta kontutan hartu behar dugu gure ongizatearen alde ari direla langile hauek. Nafarroa sozialki hain indartsua baldin bada, ez da bakarrik politika publikoak hor daudelako, baizik eta ere bai langileek oso hori egiten dutelako bere lana. Eta hurrengo elkarretaratzeak noiz izango dira? Hurrengo asteazkenean egingo dugu hurrengo elkarretaratzea padremeniren atarian, guerdiko ordu 2:30. Askok esaten diate, eske ordu txarra da, ordu horretan egiten da turnoaren aldaketa delako. Kontutan hartu zer nolako ahaleginak egiten dituzte emakume horiek lana egiteko eta aldarria egiteko, ez? Beraiek ateratzen direnean, lanetik ateratzen direnean edo sartu behar direnean, elkarretaratzea egiten dut, ez? Orduan nik uste dut, kontekstu horretan, elkartasuna ematea Twitterren bidez, Facebooken bidez, edo ara junda, oso garrantzitsua da. Orduan animatzen duzu jendea, ez? Elkartasun hori erakustera. Bai, jendea animatzen duzu. Bai, eskatzen dugu elkartasun hori egitea, sare sozialen bidez, WhatsApparen bidez, edo elkarretaratzea gerturatuz. Nik uste dut, merezi dutela, egoera merezi duela, eta emakume horiek ere merezi dutela. Ez dakit bukatzeko, aipatzeko zerbait faltatu izan zaigun, ala zerbait gehitu nahiko zenuken? Ez, nik uste dut, ongi kokatu duzu elkarrizketan ere aldarrikatu nahi ditugun gauzak. Ez nik ere, hori ez, esan nahiko nuke, maitzeko, ez dakit egoera hauek ikusten ditugunean, langileen aurrean empatia gehiago izatea, ez? Beraiek sekulako esfortzua egiten dutela, eta askotan lan baldintza txarretan, Eta konfinamenduak balio beharko zigula, ez? Koronavirusak lekzio hau ere ikasteko. Hori da,
hori da. Ba, mila esker, Joseba gurekin hitz egiteagatik. Bai, bueno, mila esker zuei beti bezala. Eta ongi izan, hurrengora arte. Bale, agur. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo egunon, Jose Antonio, zer moduz? Gaixo, zer moduz? Ongi, zu ere? Oso ongi, eskerrik asko. Zu Erremonte Fundaziokoa zara, ez? Eta atzo Aldezarreko Erremonte txapelketaren aurkezpena egin zenuten, ez? Hala da? Hala da. Iruñan izan genuen sesioa eta egin esateko ilusio handiz, gu ilusio handiz, erremontistak ilusio handiz, eta nik pensatzen dut jende ere, alde batetik o bestetik gogotsu daudela ikusteko nola deporteak, kirolak hasiko diran praktiketzen eta erakusten. Eta hau, 6. edizioa izango da, eta nolabait desberdina izango da, koronavirusa dela eta edo neurri bereziak hartu behar izan dituzue? Bai, zeo zer atzeratu egin dugu, zergatik ezin ginuen aurrerago ez ginuen permisorik egite jolasteko, eta atzeratu dugu pixka, baina dena ongi doa aurrera. Erremontistak ere bai entrenatzen ari dira, orain dela gutxiz gora bera hasta 3-4 aste, nahiko ongi eta ilusionez bete daude, bai. Eta noiz izango da txapelketa hau? Bueno, txapelketa hasten da 26-en, aste hontan, 26-en, 26 eta 27 izenko da Ahoizen lehendaziko 26-en, 27-en, 3, 4, 10 eta 11 Ahoizen. Izenko da, eta ja semifinalak izenko dira, eta finala Labriten. Eta ze datetan izango dira semifinalak eta finala? Bai, ze egunetan izanen dira semifinalak eta finala? Semifinalak 16-en eta 17-en. Ostilien, ez, laubetan, 18-en finala izango da Labriten. Eta ikusle aldetik, jende kopuru normala joan algoko da? Bueno, guk normak, federaziotik normak erabil behar dugunak hartu dugu, eta jendea jarriko da distantzia mantentzen, esaten diguna, eta kondizioa espezialak behar ditugunak ikusteko seguridadiekin. Denbora guztia hauta gero, orain kirolariak ez berriz jolastera itzultzea, nola ari dira hau bizitzen? Bueno, erremontistaldetik esaten duzuten ez bezala, gogotsu, oso gogotsu. Ni atzo presentazioan egon ginenien, ikusten nion erremontisteari oso gogotsu, oso ilusio handiz, nahiko ongi prestatzen ari dira, eta WhatsAppen bidez, nola badugun elkarrizketa gaiteko bidea,
konbertsazioak agertzen direnek benetan oso positiboak eta oso ilusio handiz. Eta atzoko aurkezpenean, txapelketaz gain ere erremonte profesionaleko enpresa berri bat aurkeztu zen. Bai. Eta zein da? Bueno, atzo izan du enpresaren presentazioa. Enpresaren presentazioa egingo dugu datorren hilen akaberan. Egingo dugu. Orduan emango duzugu zukui eta beste medioi detailek nola sortu diran, aldezak egun detaile guziek. Nola izan duan enpresan, zergatik agertzen da, zergatik pentsatu dugu beharrezkoa dela enpresa izatea, presentateko dugu guzbet, ongi indako guzbet. Orduan argi dago erremontearen munduan lanean zabiltzatela eta gauzak mugitzen. Bai. Importantea da esatea enpresa eta fundazioa akordio bat dugula, zeren ikusten dugu remontea aurrera eramateko biak egon bergarela lana elkar egiten, bat eskola eta oraintxe partiduak ere bai torneoak prestatuta dutenak, dituztenak aurtengoko denborako, hoi bilion artien lortuko dugu aurrera eramatea. Eta horti aurrera segituko gara errelazio honekin eta saiatuko gara leku gehiora joatea, asmoa dugu beste toki batzuta ere joatea, Barcelona, Madrida, Bilbora, Baionara, badaude proiektu batzuk aurrera nahi dugula eramatea. Eta erremonteak jende asko mugitzen du, badago hor mundu horretan asko gustatzen zaion jendea? Ez dugu esan behar gauz ez dana, ez da? Momentuz remontea ez da txolola bat mugitzen duena jende gehi. Zer gertatzen da? Gertatuana da remontea ikusteko orain arte jendea joan behar zan frontoira, dagoen frontoira luzea ikustea. Hernanira, ez da? Orduan, gu zer nahi deguen? Gu nahi dugu ez jendea eramanazi frontoari, baizik eta frontoak jendeari eraman. Eta horren bidez, hola nola lortu dezakegu? Gauzer eza, frontoia, erremonteko frontoiek erremontea praktikatu behar da frontoi motxean ere, bai? Eta horren gu nahi dugu fronto motxean leku desberdinetan kirola eramatea jendeari, ez jendeari eramanaztea frontoian. Hoi importantia da eta hortan nahi dugu saiatzea. Proiektu erremontea frontoi luzean jolastu da, hoixe behietz, baina baita ere frontoi motxean. Orduan zuen helburua da jendeari gehiago hurbiltzea. Azken finean zuen helburua jende gehiagorengana heltzea dela. Bai, dudarik gabe. Deporte guztiak, kirol guztiak biharren etorkizuna ez da jende gutxiaki gelditzea, da deportea jende gazteari eramanaztea, diversioa ere bai egin, espektakuloa ere bai, eta pixkanaka egin jendeari denbora lehen, orain zu akordatuko za, orain dela urte batzuk, batzuk baino gehiago,
jendea joaten zan frontoira herrian denbora zutenean. Bazkatu baino lehen, o bendatu baino lehen, eta aprobetxatzen zuen momentu horri familiakin, lagunekin joatea. Gu nahi deguna da, ere bai, aprobetxatu denbora horiek, aprobetxatu frontoi lotxak jendeari eramateko erren nahi duben ongiru ditzen zaien momentuan laguneki, familiaki joateko ikustera. Eta orain aukera ona dute ez, Alde Zaharreko txapelketa honetan? Bai, dudari gabe. Lehendaziko txapelketa hau elkar egiten duguna, txapelketa 6. urtekoa da, baina guteko enpresako eta fundazioko lehendaziko urtea da, eta egin esateko, ni pentsatzen dugu, hau zen, bete eginko dela, egun guztiak, afizio handia dago, hau zen, eta ia bukatzeko, lortzen dugun, esanko nuke, San Ferminek ezkero, aunque ez ospatuko San Ferminek, finalak egitea ez. Ez dakit bukatzeko zerbait aipatu nahiko zenuken, ala besterik gabe jendea animatu ez, partida hauetara hurbiltzera? Lan asko dugu aurrera eramateko proiektu hau, pixkanaka eta zuen laguntzaki ere bai, zenati ni bakit zuek laguntza handia eman dezakezu biela, laguntzaki ilusio handiz gaude eta pentsatzen dugu hau aurrera eraman behar dugula, bai, ala bai. Mila esker, Jose Antonio, gurekin hitz egiteagatik, eta ea ala den. Esker zuen, nahi duzuen arte. Mila esker, hurrengora arte. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko hau izan da guztia. Orain, Foto Espainiak Iruñako kaleetan ezarri duen erakusketaren irudi batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker, horregoteagatik eta asteburu ona pasa. Iruñak aire zabaleko erakusketa areto berria izanen du aurtengo udan. Ibilbide bat 50 balkoietan barna. Kale nagusian hasi eta txapitela kalean zehar. Gazteluko plazan amaituko dena. Bertan Foto Espainia sustatutako Desde mi balkon erakusketako irudiak ikusten halko dira. Nazio mailako deialdi hontarako Iruñaren kasuan egile ezberdinen 30 obra hautatu dira. 578 irudi jaso ziren Nafarroatik eta 291 Iruñatik. Maria García Barberena kultura eta berdintasuneko zinegotzi ordezkariak erakusketa aurkezteko prentsaurrekoan azaldu duenez.
Guztira deialdian 63.000 argazki baino gehiago jaso ziren eta hoietatik 2.450 jarriko dira erakusgai 49 hiri ezberdinetan. Bere 23. edizioan estatu osora iritsi nahi izan duen Foto Espainiaren ekimen batean. Erakusketa 2 hilabeteko konfinamenduari buruzko herritarren kontakizun bada, argazkiak balkoi eta leihoetatik egin baitziren. Martxoaren 30etik maiatzaren 17 bitarte eta orain leku hoiek izanen dira baitere erakusketaren horma. Herritarrei egindako omenaldi gisa planteatu zen, egun hoietan egindako ahalegina eta hartutako konpromisoa eskertzeko. Desde mi balkon ekimenak sormenerako eta arte esploraziorako deialdi bat izan nahi izan du. Leihoak eta balkoiak erreferente gisa hartuta hain zuzen ere. Artearen historia osoan zehar erreferentziazko elementuak izan direnak eta konfinamenduaren asteetan zehar esan nahi handia hartu zutenak. Ekimenaren sustatzaileen arabera, historian egiaztaturik dagoen lehenengo argazkian, leiotiko ikuspegia Legrasen Josef Nicefor Niepcek egileak elementu hori erabili zuen irudi artistiko gisa.
Eta une horretatik aurrera artista askok erabili dute barneko zein kanpoko espaziori buruzko gogoeta egiteko. Picasso, Dali, Magritte, Hopper, horregatik ekimena planteatu zen begiratzeko moduan sakontzeko aukera gisa. Horrekin ingurua auzokideak eta are persona bakoitza berreskuratuz. Ekimenean Iruñako udalaz gain honako hauek ere hartu dute parte: Albacete, Girona, Cuenca, Madrid, Salamanca, Valladolid, Santander, Coruña, Alcobendas, Alcalá de Henares, Segovia, Badajoz, Sevilla, Barcelona, Córdoba, Logroño, Oviedo, Gasteiz, La Laguna, Las Palmas, León, Soria, Zaragoza, Castelló, Elche, Gijón, Granada, Jaén, Melilla, Teruel, Toledo, Vigo, Albacete, Alicante, Cáceres, Getafe, Guadalajara, Hospitalet, Zamora, Burgos, Cartagena, Coslada, Ibiza, Muxía, Santa Cruz Tenerifekoa, Torrevieja, Valencia eta Herbás.